Gernika Lumoko sarek salbuespen espetxe politikarekin amaitzeko eta sakabanaketarekin amaitzeko ibilaldia burutu du. Ibilaldia Merkurio iturrian hasi da eta Lumor arte abiatu da, bertan ekitaldia burutu da. Ordu erdi inguruan burutu dute ibilaldia. Izan bidea Lumon goiburua izan duen ekitaldia izan da. Apirilaren 10ean Bizkaiko 5 deiadar mendietara igoera egingo du sarek, apirilaren 24an presoek eraikitako eraikin maparen aurkezpena bombardaketaren urteurrenaren harira, maiatzaren 8an menditontorren igoera eta ekimenak Osnoagan eta ekainean ikasturte amaierako mobilizazioa eta uztailean Astra iluntzeaken hartuko dute parte. Gogoratu, sarek salatu duenez, 218 pertsonek osatzen dute Euskal Preso politikoen kolektiboa, horietatik 25 daudela bakarrik Euskal Herrian salatu dute. Galdetuko duzue, zer egiten dugu Lumon? Segaitik ez? Erantzun gehike ez da? Gernika eta Lumo osotzen dugun herrian, Euskal Preso eta Ieslaien etxeratzerako dinamika soziala ahalik eta zabalena izatea dalako gure helburu nagusia. Onartu behar dugu aspaldi gogotu behitzala Lumora gerturatzeko. Pandemia globalak eraginda badabe, bertoko plazan gagoz gaurko egunez, eta posten gara horregatik.